Aixo anoi, gaur hemen debagoiena, bergara joko, azkenengo gunetan oso entzuna izaten da bilelako, bertako mediko batek, eukitzen da honen situa. Ta bertan dago Txomin, hasik aurrera Txomin, neosunean eman otiz. Txomin, barrura! Oi, bai, larraitz, bueno, atzaldeon, zeuk esan dozu moduan, aspaldixan, hemen kalian da bergan bolo da bilen gai bati atakauko dutzago gaur, saioan, eta hemen etorriga. San Lorentzoko Larrañagan konsultara, haber esaten dozkun, Larrañaga eta Mujika medikuek. Pasau! Bai, atzaldeon. Atzaldeon. Opa, Larrañaga. Atzaldeon, Txomin. Atzaldeon. Bueno, konte guztu epizkat, zegoen konsultia zeinan. Bai, bueno, ba, azken aldixan konturatuga, bergarako gaztiak, da bizela herriko nortasun hori galtzen. Orduan, hasi ginen tratamentu bat probatzen, eta oso ondokun jau, eta, bueno, hemen gabiz. Hori da. Kasualia ez hor dauku Peru, pazientzia, revisioan biabela gurekin, hasi que... Torre negozio ikustera. Pasen ba, Peru ez autzera. Bai. Bueno, ikusten duzu hemen Peru bergarako nortasuna bat duzu bala eta hain tostoia dago merendatzen. Zaldean Peru, zuen guzare. Egerto. Bueno, ni test txiki bat ingotzu, komprobatzeko gaur bolte duzun bergako nortasuna. Zer pentsatu gatuz bergako piztinak? Boa, kaka sarra, lengua bai onak. Eta urteko dugunen gainean, zeintzu dira agunik onenak? Samartzialak, pentekustietako ostirala eta erramu zapatua, dudabarek. Zego zein duzu, Peru ikusi dugu, baina nik abuztu zein izten. Guazen ikustera berbeste pazientiekin zela funtzionatzen daren tratamentu. Bueno, Txomin, ba, hemen txea eusko guentxe toberri paziente berri batzu eta berze pasatzen jakuen. Hora, hemen txea zein nian, du. Da urte alfaten ikasten eta ontsa ikusi izan dagoen. Eita, xe jan dia, etxera zan bigan, Arre, torri. Ba, itxura txarra, baina lasai. Urritek ira dago honetako. Bai, ia, abek isa. Bueno, tratamentu hakin eziko. Prest? Bala. Samartinetako kantua jarriko zi. Xau, are you ready? Aixa ditxuk. Ergarakoa naz. Ergarakoa naz. Bueno, ba, tratamentua oso ondo funda. Baina hontxe, efektua esgaltzeko eta mantentzeko, errezeta bat erregatu, bale? Perfecto. Artu dago dago, egunean hiru aldiz, sortzi orduro, normal, bale? Katuta, hau, idati bai, baina zela esaten da, ze da, hau? Bara, korreienuak? Bara, korreienuak, bago, bago. Bueno, eta agun ematen ikusten gozu, broten batek emate dutzala, edo euskeria esan proti pasatzen dala, ez eukiz alantzai. Hau, paitxe beste, klaro, petxe. Bueno, zebet, etxera. Zer, jumo arranara. Arranara. Bueno, honekin programio bukatuko, gorko ben mundotzuegu berri bergako Larrañaga eta Mujika medikuen gandi. Eta bueno, larraitzu egin segizu gaurrera programioak eta beste notiziekin. Tu, bai. Gara, bizisa? Bai. Bai, eta ez duzu pentsau etortzia konsultara. Txomi! Peru ikusi dugu, baina nik hau guzti ez otoz. A ber, zuek, noni? Ez tomoz du behar, Segi... Claro, rellenoak. Egun ematen ikusten ma basu. Ah, mierda.